nondik etorri zara, Oiane, faktoriara zu? Laudiotik. Laudiotik. Eta zer da egiten duzuna Iruma proiektuak, zer dauka eskaintzeko Aiaraldeari edo Euskal Herri edo munduari? Oialekin egin daitezken 1000 gauza. Opariak, norberaren bururako ere opariak izan daitezkenak, plastikoari alternatiba bat emoten adibidez disko desmakilanteekin, edo zapi ezberdinekin, eta, opariak egiteko eta oialezko gauzak. Aipatu diguzu, plastikoaren gehiegizko kontsumoa daukagula gure egunerokotasunean ziurrenik, eta horri irtenbidea edo alternatiba emateko zenbait sorkuntza lan egin izan dituzuela, ezta? Makillajeak kentzeko toallak, kasu, oiala da ala ere zuen osagai izarra? Bai. Hori da, adibidez ere, doskitze diskoak bai, azkenean, hainbestez kontsumitzearen eta alternatiba pitin bat ekologikoagoa dena. Iruma izena jarri diozue, zuen egitasmoari, nondik edo zer dela eta aukeratu zenuten izen hori? Iruma da nire bi alaben izenen lotura bat, Iruri eta Maiarena. Ara, bitu. Eta proiektuan zeharra, kasu honetan alabak gogoan izan dituzu, baina bide lagun gehiago ere badituzu, ezta? Bai, nire aizpak ere bide lagun oso ona da, beti nire ondoan laguntzen egoten da, ez daki josten, baina beti aukeratzeko orduan, argazkiak ateratzeko azkenean, bakarrik ez da produktua berez saltzen dugun, azkenean atzetik dagoen lanpiloa, gauzak mostea, patroiak, ez dakit, merchandising, tarjetatzoak, ez dakit zer, hori dana oso lagungarria izan da, bai. Zer dela eta edo nolatan erabaki zenuten oialarekin ekoizten hastea? Zaletasun hori edo lanerako autu hori nondik dator? Orain dela 3 urte hasi nintzela josten. Ni haurdun nengoenean, hasi nintzen jostearen gauza horrekin, nire alabari gauzak egiteko, arropatzuk eta osagarriak. Eta orain dela 6 hilabete edo, hasi zen iraizpa eskatzen hori diskoak, gero lagunak, gero ez dakizen, eta modu batean bultzatu zidaten Instagram bat zabaltzera eta gauzak egitera, jendeari erakusteko eta bide batez ez dakit izango den lanbide moduen hartuteko. Instagram da beraz zure erakusleio edo eskaparatea gaur egun, azoketan ere parte hartzen duzu? Bai, orain dela oso gitzi hasi naizela, baina azoketan parte hartzeko hori nahita dukogu. Alabei edo etxeko edo autokonsumorako hasi zinen gauzak sortzen, eta geroztik munduari bestelako alternatiba batzuk eskaintzea izan duzu, helburu, jomuga edo eskaintza, ez? Nola baita esateko. Zentzu horretan uste duzu gehiegizko plastikoaren kontsumoaren aurrean herritarrek ere klik bat egin behar dugula? Bai, oso zaila da oraindik klik hori egitea, plastiko zinguratuta gaude. Baina uste dut, azkenean detailetxo horiekin edo gauza puntual horiekin laguntzen dugula pizkanaka hori modu batean baztertzen. Zure postuan ikusi ditugu mototzak, umeentzako bafak edo tapakiak, hilerokoaren kopak gordetzeko zorroak, liburuak ere bai biltzekoak, estalkiak, egunerokoan oso presente dauden objektuak edo beharrak dira. Bai, azkenean guk behar ditugun edo nahi ditugun edo ez dakit, igual opari bat egin nahi diot lagun bateri liburu bat, egiten diot liburu zorra eta igual norbait gehiago gure dau liburu zorro bat opari bat egiterako orduan pitin bat politagoa ipinteko. Eta azkenean, guk erabiltzen ditugun edo behar ditugun gauzak, pentsatzen dugu ere bestei aukera emotea, eskure izateko, hemen eskuz eginda, banan eta mimo handiz egindako gauzak oparitzen direnean ere, hori izatea hurbil.
Eta gero gauzen artean umeentzako produktuak ere asko daude, agian umeak dituzten bizilagun edo pertsona guzti horiekiko kontsumo handiagoa da edo beharra handiagoa da, hau da baberotan edo ez dakit, hilerokorako konpresetan, halako produktuetan gehiegizko kontsumo hori ekiditeko modurik badago? Ez dakit, eske hori uste dut oso pertsonala dela. Azkenean gure bakoitzaren baitan dago kontsumitzearen zera hori, baina egia da azkenean erosten dozunean kalitatezko, ez dakit, adursapi bat, igual ez dozu kontsumiten beste zazpi bat, orduan, horretan datza, bakoitzaren kontsumetzeko aukera. Kontsumo arduratsuaren aldeko mesua edo apustua beraz daukagu hor. Amaitu baino lehen oian esan duzu Instagram bidez egin daitezkela eskaerak edo zuen proiektuaren jarraipena egin nahi duen pertsona horok non topatu lezake informazioa edo erosteko edo oparitzeko edo autoparitzeko. Oso garrantzitsua ere, bai. Gure Instagram @iruma.siu SEW ingelesez da. Oso ondo, hortze beste leio bat nahi duzuenean zabaldu eta zuen etxeetara sartzeko. Eskerrik asko, Janez, Faktoriara etortzeagatik eta zure proiektuaren berri jarraldeatik munduari zareratzeagatik. Mila esker.